Martxoak 16. Gaur betetzen da urtebete, Iñaki Setien bere etxetik bota zutela. Iñaki Setien, 75 urteko donostiarra, Ategorrieta hiribideko bere etxetik bota zuten, ertzaintzak bidea erakutsi zion, eguerdian, eta atera zen orgatxo batekin, duintasunez betea, eta bere txakurrarekin. Eta 20 urtez bizitzen zeramatzan etxetik bota zuten. Alokairuan bizitzen ari zen, eta kontua da kaseroa aldatu zela. Lehen inmobiliaria bat zen, inmobiliaria Baskonga, eta inmobiliaria hori putrefunts batek erosi zuen, Azora putrefuntsak, eta igoera handi bat jarri zizkien edo zien bere maister guztiei, 300 bat Donostian, eta Iñakiri justu 123ko igoera jarri zioten. Zin izan zion horri eutxi eta kalera joan behar izan zen. Bigarren kasua, Maria Angeles Otegi, Usurbildarra, 81 urte. 2021ko apirilean gutun bat jaso zuen, esaten ziona bere etxea enkantera aterako zela, subastara aterako zela. Ez zuen gogoratzen, bere semeak eskatua zuela mailegu personal bat, eta abal bezala jarri zuela amaren etxea, jada ordainduta zegoena, eta semea hil zen. Zorra etzen kitatu, pilatuz joan zen, eta kaleratzeak esto plataformari esker atzeratu egin zen subasta urte terdi, eta azkenean gainera, zorionez, herritar anonimo batek zorra kitatu zuen, aurten hasieran jakin dugu berri hori, zorra kitatu zuen, eta utzi zion bizitzen jarraitzen Maria Angelesi usufrukto vitalizioan. Eta hirugarren kasua, Sandra Bon, donostiarra, eskatu zuen mailegu bat, abal hipotekarioarekin berriz ere, bere gurasoen etxea jarri zuen abal moduan, hipoteka moduan, negozio bat erosteko grosen, negozioa gaizki atera zen, eta jaso zuen gutun bat, jaso zuten bere gurasoek hobeto esan da, jada ordainduta zuten etxea, pensionistak direla, aterako zela subastara. Ematen du beste kasuaren oso berdintxoa dela, baina ezberdintasuna handi bat dago. Eta da, Sandrak jaso zuenean gutuna, bere gurasoek jaso zutenean gutuna, konturatu ziren, maileguaren jabea, edo, bai, zorraren jabea, etzela hasiera batean hipoteka eman zuen erakunde bankarioa, ezen Kutxabank jadanik, baizik eta Irlandan egoitza daukan putrefunts bat, Sima Finances. 3 kasu ezberdin dira, baino izendatzaile komun bat daukatenak, eta azken boladan, azken urtetan, ezagutzen ari gara horrelako kasu desente, kasu gehiegi. Tantaka, baino egunero, etengabe, ezagutzen ari gara horrelako kasuak. Eta denek daukate izendatzaile komun bat. Etxebizitza eskubidea kolokan jartzen dituzten, edo kolokan jartzen duten praktika finantzieroak. Finantza praktikak daude atzetik, dirua irabaztea helburu bezala logikoa da eta zilegi, baina kasu honetan jartzen da etxebizitza eskubidearen gainetik. Eta hori, EH Bilduri gutxienez, ez zaio zilegi iruditzen. Eta horrexegatik, ekartzen dugu gaur, proposamen bat horren aurrean, legebiltzar honek zerbait egin dezala. Zeren eta EAeko herritarrek, teorian behintzat, etxebizitza eskubidea aitortua dute. 2015-etik, etxebizitza legea aprobatu zenetik gainera, etxebizitza eskubide abstrakto hori subjektibo moduan ere aitortua zen, aitortu zitzaien herritarrei. Baino, badirudi hori paperean baino ez dagoen eskubide subjektibo bat dela. Zeren, iruditzen zaigu kasu honetan ere, Jaurlaritza beste alde batera begiratzen ari dela. Profilez jartzen ari da, egia da gai honetan zenbait kontu arautzeko eskumena ez dagoela gure esku, Madrilen dago eta kasu askotan ere Europan, baina uste dugu Jaurlaritzak askoz gehiago egin zezakela eta legebiltzar talde bezala askoz gehiago eskatzen diogu. Beraz, ekarri dugu proposamen bat, helburu daukana errefusatzea, kontrolatzea eta gelditzea etxebizitza eskubidea kolokan jartzen duten finantza praktikak. Beraz, badauka puntu bat deklaratiboa, errefusatu egin nahi duena praktika horiek, beste puntu bat kontrolatzeko, eta azken 2 puntuak
gelditzeko tresna batzuk eskatzen dizkiogu Jaurlaritzari martxan jar ditzala. Lehenengo puntuari dagokionez, eskatzen dugu legebiltzarrak errefusatzea etxebizitza eskubidea kolokan jartzen dituzten finantza praktikak. Praktika guztiak, baino zehazki 5 praktika hauek. Lehen eman ditudan 3 adibide hoien bidez azaldu ditut batzuk, baino badira beste batzuk. Lehenengoa izango zen, salerosketa masiboak, bereziki alokairuan dauden etxebizitzenak, putre funtsak egiten dituztenak, sozimiak egiten dituztenak, bestelako inbertsio funtsak egiten dituztenak, baina barruan maizterrak dauzkatenak bizitzen momentu horretan, eta askotan haien eskubideak murriztu ditzaketen salerosketak direnak. Uste dugu praktika horiek salagarriak dira, eta horren adibide bat eman dut Iñakiren kasuan. Badago beste praktika bat, finantza praktika bat, esartzen dituena zenbait klausula alokairuko kontratuetan, baimentzen dituztenak igoera izugarriak. Akaso legalak dira, baina gure ustez etxebizitza eskubidearen kontrakoak dira. Eta askotan zalantzagarria izan daiteke legearen marra non dagoen, baina adibidez, urtarrilean jakin dugu epai baten emaitza, Bartzelonan eman dena, eta Bartzelonako epai horrek abusibotzat jo ditu zenbait klausula alokairu kontratu batenak, salatu egin ziren 10 klausula eta horietatik 9 abusiboak zirela ebatzi du, kaseroa berriz ere jabea Azora putre funtsa zen, kasualidades edo ez, Espainiar estatuan dagoen jabe handiena da, 13.000 etxebizitza baino gehiago dauzka bere jabegoan, eta Donostian 300 dauzka, ez dezagun ahaztu, hau ez da urrunean dagoen arazo bat. Epai horrek esan du, klausula horiek abusiboak zirela eta batez ere, zentratuko nintzateke batean eta esaten duena, edo adierazten zuena, alokairuaren prezioa 130 igo zitekeela, alokairua hasi eta 3. urtera. Beraz, Iñakiren kasuarekin ere, zerikusi handia dauka, berari 130ko igoera ezarri zioten, eta kale gorrira joan behar izan zen. 3. praktika deitoragarria, salagarria, errefusatu nahi duguna. Salerosketa masiboak baita ere, hipotekenak. Hipoteka berankorrenak. Saltzen zaizkienak putre funtsei, inbertsio funtsei. Lehen aipatu dut, Sandraren kasua. Kaleratzeak esto plataforma etorri zen etxebizitza batzordera eta saldu zigun nola Kutxabankek pasaden udan 2.500 hipoteka berankor edo toksiko saldu dizkiola putre funts bati. Eta uste dugu, lehen esan dudan bezala, negozio egitea, kasu honetan kartera garbitzea, zorrak nolabait garbitzea bere kontuetatik zilegi dela, baina kasu honetan ikusi behar da, azkenean herritarren etxebizitza eskubidea kaltetuta irtetzen dela. Eta kaleratzeak estopeko Rosa Garzia nekaezinak azaldu zigun zeintzu diren salerosketa hoien arazo nagusiak. Lehenengoa, putre funts hauek, ez dakigula oso ondo non dauden. Kutxabank badakigu daukala auzoan edo herrian establezimendu bat, bertara joan gaitezke hitz egitera, baino Irlandan egoitza daukan putre funts batekin interlokuzioa oso zaila edo ezinezkoa da. Hori da arazo bat. Bestea, zorra birnegoziatzea ia ezinezkoa dela, zeren eta salmenta hauek egiten dira multzoka. Saltzen dira 2.500 zordunen zorrak merkezurrean putre funts bati, eta beraz oso zaila da legalki zehaztea persona baten zorra beste batenak daukanaren gandik bereiztea eta ondorioz birnegoziatzea. Eta 3. eta garrantzitsuena da putre funts hauek ez dituztela bete behar praktika egokien kodea. 2012an egin zen praktika egokien kodea, horri atxiki zitzaizkion banku guztiak, Espainiar estatuko banku guztiak, baina putre funtsak kanpoan gelditu ziren. Egia da, orain 2022ko amaieran atera dela arau horren aldaketa bat, eta pixka bat zabaldu egin dela, baina esan behar da baita ere behin-behinekoa dela, eta datorren urtearen amaieran bukatuko dela bere indarraldia. Beraz, arazo honek jarraituko du egoten.
Laugarren praktika deitoragarria izango litzateke lukurreriatik gertuko prestamo personalak. Ez dut esan lehen, baino Mari Angeles Usurbildarrak bere semeak eskatu zuen prestamoan interesa 12,5%koa zen. 12,5%, nik ez dakit legalki lukurreria ote den, ez dakit legalki abusuzko klausulo bat den, baina oso urrun ez da egongo. Eta horrelako praktikak ematen ari dira. Uste dugu kontrolatu eta hori jarraitu egin behar dela. Eta azkenik, azken praktika iruditzen zaiguna deitoragarria izango zen zenbait banku zentral eramaten ari diren praktikak azken 12 hilabetetan. Europako Banku Zentralak besteak beste igotzen ari da interes tipoak etengabe eta ikusten ari gara nola iaia berdin zaion horrek ze ondorio dauzkan herritarren poltsikoetan eta herritarren etxebizitza eskubidean. Ze askok ezin izango diote eutsi Euriborraren igoerari eta haien hipoteka aldakorren ordainketari. Beraz, horiek lirateke nolabait errefusatu nahiko genituzkeen 5 praktikak. Kontrolari dagokionez, eskatzen diogu Jaurlaritzari kontrolatzea, ebaluatzea nolakoa den fenomeno hauen, finantza praktika hauen ondorioen bilakaera, eta besteak beste eskatzen diogu etxebizitza behatokiaren bidez egin dezala txosten monografiko bat, etxebizitza behatokiak egiten ditu hainbat txosten monografiko, oso interesgarriak direnak, bide batez, generoaren inguruan, etxebizitza hutsaren inguruan, eta abar, eskatzen diogu egiten dezala beste bat, finantza praktiken ondorio ez, eta urtero eguneratu dezala. Eta azkenik beste 2 puntu eskatzen dugu gure legez besteko proposamenean, Jaurlaritzak beste zerbait egin dezala eraginkorragoa. Lehenik eta behin eskatzen diogu, ezer dadila erakunde hoiekin, ezer dadila enpresa hoiekin, banku hoiekin, funts hoiekin, hitz egin dezala, eta azalerazi diezaiela zer nolako gizarte ondorioak dauzkaten haien finantza praktikek. Eta elkarrizketa hoien ondorioz, erabaki dezala, ea erakunde hoiekin daukan harreman ekonomikoa mantendu behar duen ala ez. Zeren, oso erraza da esatea, guk ez daukagu eskumena merkatu horiek arautzeko eta abar, baino esan behar da baita ere, adibidez, negozioak egiten ari garela Kutxabankekin Bisesan, besteak beste, Bisesaren 20% Kutxabankena da, uste dugu hori ere izan daitekela presionatzeko modu bat entidade horri, eta esaten dut entidade hori, jakin dugulako adibide hori, baino beste entidade bat izango balitz, berdina esango genuke, entidade horiek kolokan jar ez ditzaten herritarren etxebizitza eskubideak. Eta baita ere, azken puntuan, eskatzen dioguna Jaurlaritzari da, eraginkortasunez aplikatu dezala tresna bat bere esku dagoena. Alegia, lehentasunez erosteko eskubidea aplikatu dezala, kasu hauen aurrean. Ze beste aldera begiratzen ari da Jaurlaritza, eta badauka, tanteo eta retraktoz, hainbat promozioren erosketen aurrean, lehentasunez erosteko eskubide hori. 2015ko etxebizitza legean bazegoen jasota. EH Bilduk duela urte terdi ekarri genuen lege proposamen bat mekanismo hori zabaltzeko, are gehiago. Ezetz bozkatu zitzaion. Gure ustez hori birplanteatu beharko litzateke, eta serioski hartu beharko genuke, putre funts bat datorrenean, erostera inmobiliaria bat, edo eraikin bat, edo zenbait etxebizitza hiri jakin batean, bereziki area tensionatuetan, kaso Jaurlaritzak erabili beharko lukela diru kopuru bat, beti ere salerosketaren prezioa interes orokorrekoa baldin bada, egongo dira kaso batzuk zeinetan ez den interes orokorrekoa eta beraz hor ezin den erosi, interes orokorrekoa denean prezioa hor eragitea eta hor gauzatzea lehentasunez erosteko eskubidea. Beraz, esan bezala, zenbait finantza praktika daude azken hilabeteetan areagotzen ari direnak, uste dugu denborarekin gehiago areagotuko direla eta etxebizitza eskubidea kolokan jartzen ari direnak. Bada garaia errefusatzeko, kontrolatzeko eta zerbait egiteko horren aurrean. Ez daitezen errepikatu Iñakiren, Mari Angelesen edo Sandraren kasuak.